Kaixo, ni Zorgina Josefina naiz, eta gaur herri eskolako haurrak ikustera etorri naiz. Baina segunda, ostirala izaten da. Zeu zuatzen dago. Bai, eta zer gehiago. Nire urteak dira da. Eta torri duzuna zuekin onkatzera, zuekin egotera pixkat. Pozik zaudezi? Eta hain eguraldi txarra egiten du, harrako ditu dela laino batzuk, eta hori bez pixkat zora bilatuta bezala. Baina ja ondo nahi. Hobetu inai zuekin egoterakoan. Eskerrik asko. Oso politxak gelditu zaizkizu, asko gustatzen zaizkiz. Politxak gelditu dira, ez da? Iristiko nantxe, eta ez gara. Oso ondo gelditu zaizkizuen. Ez dezuen norbaitek falta sumatzen. Serian triste ezin izan denak etorri. Baina, hemenik ibiltzen garen ez eskolen buruan batzutan, eta entzuten zaituzte euskera eta proposi jartzen gara. Eta horregatzi gelditu da pixkat hobetu gazerrean. Ez hain triste. Bai? Txantxan gorriak, zera. Baina, bueno, entxegun batzuk etxean, eta gero segituan hobetu gorriak. Esan diatelelo bat dakizuela. Oso ondo? Ondo besten duzuek. Badak, nik entzute zaituzte betik hemendik ibiltzen aizinean euskeraz hitz egiten. Batik euskeraz hitz egiten bat dezuek. Zeriten dago euskeraz? Oso ondo? Hori da nire gustatzen zaitela. Bai, oso ondo. Hori da egiar dana. Danok euskeraz hitz egin. Oso ondo, hori da gerdan, euskeraz hitz egin. Nire itxen duzu oso ondo danok. Beti, zutzen zaituztet. Eta zintzotzen zua gara, Bai. Hori ikusten da,
berriki entzuten ibiltzen naizela, euskera zitzen dezuen edo ez. Eta bero ondo kontatzen zeraten edo ez. Horrekin beti gogora, hau,